Kaixo, Bergarako Miguel Altuna ikastetxeko irakasle eta ikaslea gara. Eta bideotxo honen bidez, azalduko dizuegu enpresa simulatuak nola funtzionatzen duen. Metodologia honen bidez, ikaslea administrazio eta kudeaketa lanetan trebatzen da. Hau posible izateko, heziketa programa berezi bat erabiltzen dugu. CEFEZ izenekoa. Eginez ikasi. Gure gela hau, bihurtzen dugu bulego handi bat. Guk enpresa simulatua deitzen diogu. Era honetara, ikaslea, enpresetara joaten danean praktikak egitera, hainbat lanetan trebetasuna hartuta dauka enpresa edo bulego honetan. Gure enpresan nondik norakoak esplikatzeko eta ondo ulertzeko, gure ikastetxean sortu den enpresa simulatuan oinarritukoa. Lehendabiziko gauz izaten da, enpresa simulatuan jarduera zein den zehaztia. Eta horrekin bat, sareko gainontzeko enpresa virtualei ze zerbitzu eskainiko jaun zehaztia. Gu esate batako ikustegi bagea eta laneko arropak oialak eta antzekoa garbitzen duz. Hemen gure kartela. Lana modu virtualean itxen deu eta beti eragiketa administratibo batzuk sortzen dira, ez da? Baina ez goz bakarrikan, 120 enpresa simulatu geha eta danon artean merkatu virtuala deitzen ditxun bat sortzen deu. Gure artean merkataritza harremanak sortzen dira hola. Erosketa eta salmenta honek eragiketa batzu sortuko ditue eta horiek itxen ikasiko deu enpresa baten funtzionamentua nolakoan. Hau dana, inez ikasiko deu. Hain imaginauko, gagula sarrera bat, eta lehenengo ikusten dugu nundi datorren, hau dator horrekatik adibidez, eta biratuko ze departamentura datoko doian hau. Adibidez hau da salerosketara, eta baina bingo ginuke sartu, barrura, salerosketan kajoera, eta gero harrerakoa bialduko zotan berai. Salerosketa zaiak eskaera jasoko du. Zai honek garbiketa lanak egiteko agindu emango dio fabrikiai. Hemen urra, hor dakazu zer mierda. Era berean, biltegia nola dagoen begiratuko du, lehengairik dagoen ala ez konprobatuz. Eta lehengaiak ez badaude, erosteko agindu emango du. Fabrika garbiketa bukatu danean, salerosketa ibidaliko dio eskaeraia zerbitzatuta. Joain, albarana prestatuko deu, eta gero pedidoan sartu beharko deu. Beraz, albarana prestatu, hartu albarana, eta sartuko du kasu honetan hementxe barroan bidian galdu ez deixan albarana. Orduan paketi iriki, hementxe sartu, eta fabrikako langileak eramango dio bezeroa, ja, danadalako bukatuta. Eskerrik asko. Bukatzeko, salerosketa zaian faktura bat egingo dugu. Kasu honetan bat izango da bezeroantzako, orekantzako, eta bestea kontabilidade zaia eramango dugu bertan kontabilizatzeko. Hola. Gero arte, agur. Hemen kontabilidadeko departamentuan lehenengo pasua fakturia kontabilizatzea, eta gero ja behin hori inda, ingo ginuke faktura hau kobrau. Kobrantzak eta ordainketa egiten dira banka elektronikoan bidez, hau da, online-eran, gaur egun enpresa gehien egiten daren moduan. Baina simulatan bebai dare beste sail batzuk zirkuitu hau garatzeko importantia dienak, giza baliabideak eta marketina. Ikasle guztiak zel guztietatik pasatzen dira. Ikasleak bestelako trebesi batzuk ere lantzen ditu gela virtual honetan. Esaterako, ekimena, erantzukizuna, lankidetza, halako langileak behar baititu gure inguruko enpresek. Sarean gauden enpresa simulatu guztien lana ahalbidetzeko simulazio zentral bat dugu. Enpresaren funtzionamendurako beharrezko diren hainbat paper hartzen dituna. Besteak beste, banketxe, gizarte segurantza, INEM. Enpresa simulatoren proiektua ez da ikasgelara mugatzen. Aldiro, enpresa simulatuen azokan parte hartzen dugu. Labur bilduz, hau isek izan dira eman ditugun urratxak. Eskaera bat iritsi da enpresara. Eskaera kudeatu. Eskaera fakturatu. Faktura kobratu.